Gaitukire artista mundua eta zitzeiten, baina basekirat kirolaria izela, mendizalia, kontatu iziak ire ibilbideak ere mendian. Bueno, umetatik beti afizioa mendia juteko, Ormaiztiko kuadrilla jute ginutzen igandero txindokia, 14 urtekin. Eta geroztik, Madriden jute ginen a la Sierra, eta gero Euskal Herri neone batea eta bestea. Hemen ingurun, pizkat gora zigo behidazi ginen, da junginen 91an Mont Blancea. Beste lagun batetan, bi famili junginen Suizara oporretan bihazte, eta horra aukeratu. Zeleku eharra, ni honai zebai hortikan, markatu jasu moztea, baino, egon nintzanen, Suizan gaina, Zermatt aldian, trenakin gora nio, goian zea, mendiak, leku eharra, parajia. Kornergrat. Zermatten puntan daune, punta da, Kornergrat. Eta nola sekaleak inite zuen ogilla eta bestia, eta ze paraje. Osa, baina zu Mont Blancen tontorrean jo zinan. Bai. Ze alpegi, porque hor badaude, ez da karpegi honik horrek, Danak zailak dira. Bai, guk ez gendun alde zailena aukeratu. Baina, biden gau bat inez, eta neiz daudara izan, egualdi hon aukeratu, baina, bere gauzatxo kontutan hartu behar dit, eta gero izkeneko pasoa dauke osoa ere eta, toki, kontu handikin ibiltzekoa da. Agia, zun buen Mont Blanc, eta ni Zerbinokin naztu naiz, Zerbino esan dut, horrek ez da kalde honikant, baina Mont Blanc kalde honobia, ez da? Baina ikizatekena, udan ebai gogorra, ez da? Bai, gogorra eta kontu zibiltzekoa. Guan egon da handik azte bete edo, 3 laun hiltzean, Mont Blancen. 3 laun hiltzean, Horrek asko. Alex, honea eta mendik horrea, eta gero hor daudenian nahi pasa. Oso ondo. Bai, irinetatik pasa eta arrautzan bota, bale? Eta gero nik hemen jarriko prejitzen. Eta ere bai dakit gero beste tontorren batea ere bai juntzina, laola erragoak, ez da? Mont Blanc izan zen 91an, eta hoendik gora zigo behidatzen hasi ginen, eta orduan erabaki gendun Kilimanjara jutea, 94an junginen. Beste lagun berdina eta biok, orduan bio bakarrik junginen, egin gendun Kilimanjaroko bueltea, eta gero azte beteango parkek ikusten egon ginen, Maniara, Serengeti, Gorongoro, toki zoragarrik. Jode, arra. Eta hori bai, hori mendi altua, zema metroak? Horre zeuzkik, Mont Blanc baino 1000 gehiago. 1000 gehiago. Mont Blanc zeuzkik 4.800 inguru, eta Kilimanjaro 5.885. 1000 metro inguru. Eta nire laun hori zeon, urrengoa konkaua jungo ditu. Horre beti behartzen, Mont Blanc Europako altuna, Kilimanjaro Afrikako altuna, eta urrengoa Ameriketako altuna, konkaua. Kauen, lamar, Bilbotarra eruan laguna, Bilbotarra, ose? Bueno, Bilbon ikasten nuna, bai. Bere ikutu egatu ditzaion. Bere ikutu egatu ditzaion. Eta orduan, Kilimanjaro neon ondoren, egon ginen espoten, eta handik ibili ginen, lago Saumaritzi eta Guastortezen bueltaka. Eta jau ginen mendi batea, ia 3000 metro zeukena, eta zeuken belarra, ardin pikolak zerenan, zean lurren daula, eta zen baki ze erabaki dioten? Nik mendie bai, baina donde pisa el buey. Belarra dauntokin, bizitza dauntokin. Ez Kilimanjaro eta Arrilla, no? Arrie, dana basamortu, lehorra, izotza. Hautza, ezera, no? Bai. Eta orduan, gure mendiko espedizio hortxe bukatu itxun. Arrezkio, bai, ibili ginen, hautza eta honea, baina ba. Bai, mendi horietan angora jutea, ia basamortua jutea bezala, ez da? Bai, da beste ibiltzeko beste era bat, eta gero ni adibidez, Kilimanjaron malde altura jozian da... Nola malde altura, zer dekori? Malde altura, 5.000 metro iritsi nintzean... Arnaza falta? Bai, gorputzen oxigenoa faltadek, eta orduan botaka eta iten dek, eta guk Mont Blanca junginenen ikusi genituen beste batzuk hori arazo horrekin, baina ez genduan guk arazo hori pasa. Eta hor momentu hortan, oso gaizki pasatzezu, zer gertatzea gorputza? Erabat mareauta eta ahulduta. Emateu hilin berzela hor, ez da, ia. Gilmans Pike jaunitzenen, deke Kilimanjaroko kraterren ertza, eta gero handik jute izertzetik gora puntu altuna. Horria botak einean, ia nire pizkate desiente rekupera honitzean, da gia izan nion, orain gora jumar, zorauta zaren nola jungo geha gora eta. Bai. Tala junginen gora, jo gendun, jaitsi gendun,
eta oso ondo. Baina esaten zuen, azkenengo aldia, hain gora etortzen eza, no? Hemen balientiak sobran zeudek, no? Ez, gaina eskatzen do dedikazio bat, teknika batzuk ikasi berra, eta nik nire lanakatik eta barrez neuken, moduik behar zituen, gauza denbora hori dana dedikatzeko. Gaina, txindoki horreukita, zertako gun berra hain gora, Bai, ez hori azkenien dek pixkat, aztez gora, gara, eta gero 8.000-ekin arte etzioki jabukaera ikan, ez da? Eta gero ilargia. Aladek. Alex, eta ere bai badakit saldian ibiltze zinala, ez da? Hori kirol bezala, deporte bezala, o nola ibiltze zinan? Bai, saldin ibiltzea kirola dek. Mendia gutxigo juteare arrazoi bat hori zanoan. Zaldi bat eukinean urte batzutan, da gero bigarrengo bat inguratunean, eta igandeetan eta astebukaeratan, da oporretan, batea eta bestakute ginen. Tarun lagun batzuk azitun Santiago bideiten, eta eak bi urte inda gero, irugarrengo itzentzien urtero azte bete. Eta ni irugarrengo urten akopla unitzen eakin, eta ingen doan, Palentziko herrizka batetik, Leongo Ponferradaraino ibilaldia. Zaldi gainen egunero. Dana zaldi gainean? 50 kilometro batzuk eginez, esperientzi zoragarri bat. Zenbat egun egon zinala? Maiatzen egin gendun, hori ingen duen, astelen baten jun eta iganden etorri, aste oso bat. Baina astelen jun ginen egunen, ingen duen ibilalditxo bat, 20 kilometro batzuk, eta gero ja hortik aurrera egunero berroita. Dana ondo antolata. Eta saldiak ondo mantendu zian? Da, egizan. Zen nekatzen zen gehiago, saldia o gainean zigoana? Porque hor gainean nekatuitek, ez da? Bai, noski. Baina gu iten gendun goizen gara izkaik izira kaldea, eta gozaldu zaldik gobernauta prestatu, eta 8 kaldea bitzen ginen, baina lasa ez genduken inungo presek. Horren juten ginen zaldi gainen pauson gehien bat, zalditik jetxitare bai, zaldik trailan hartuta, eta baita ere gainen, noski. Pauson, troten, eta tarteka Ni apuntatuko nituan hori iteare bai. Bueno, ni gauza dan eta apuntatzen, baina saldin, ibilbide luze bat, lasai, saldia ondo zaitu, no? Hor garrantzitsua izango, ostras. Bai. Gasolina beste botar, baina jaten ematen, lasaitu, saldia ez berotzia, ez nekatzia. Bai. Oso importantea, eta saldi ez behartzeare bai. Ze hori ez dek kotxen kurpil bat aldatu eta konpontzen. Zaldi gerrena balimazegik izan like... Ia, no? Egun bateko arazoa edo hilabeteko arazoa. Orduan oso importantea da zaldien mimatzeak eta guk hori egiten da. Egunero aliatu orduko lehen da bizi, dutxatu, gobernau, jaten eman. Eta gero junginen oso urte sasoi ederren, maiatzen, ura nahikoa zeon, belarrare bai, eta gero aparte pentsue eta eraman genitun, animalik kondizionetan euseko. Zenba lagun juntzinaten, zenba saldi? 6 saldi, 6 lagun. 6 lagun, 6 saldi, eta gero genduken beste bat furgoneta batekin, autokarabana batekin apoio bezala. Pastoro elektrikoa, pentsue, ordezko materiala, mantak... Lotan zaudetenian, da lasai joteko saldi berelekoa, no? Earra saldia mundua, saldi eta animalikin nola juntatzean gizakia,